Borja. Kaixo, zer moduz? Arratsaldeon, Andoni naiz. Borja ikusterakoan, harritu nauna izan da, bere jantzkera, eta gainera, gaztea zela, ez? Eta komentatu duzu, hartzaia zarela eta ezkonduta zaudela, hori ere, bertze ezberdintasun bat igual, ez, katolikoekin? Bai. Gure kasuan, ikusten dugu bilen, adibidez, Pedrok ezkonduta egon zan, eta guk ikusten dugu ez dagoela arazorik. Alde hortatik modernoxeago direla erraten aldugu. Nik uste, garrantzitsuena da, guztio jakitea bekatuak gehala. Hasieratik jadan eta ebak bekatu hori egin zuten, eta gure harremana jainkoarekin hobetzeko edo konpontzeko, jainkoak bide bat utzi zigun eta bide hori Jesus da. Hori da, nik ezagutu ditudan evangelikoen artean gehien txirriatzen didan gauza, ez? Pekatua, beti horrekin daude Espainetan, eta nik hori ez dut maite, nik nahiago dut Jesusen jarraitzaile izan eta maitasunean oinarritu eta ez hainbertze pekatuan eta beldurrean. Hortik handator Nerea, da Elisako lagun bat. Kaixo Nerea, zer moduz? Kaixo Nerea. Gauzak prestatzea nijoa. Vale. Así que beraiekin lagako. Vale, gero ikusten ga. Venga, izan, Esker, Borja. Edarte. Bueno, ongi etorri. Esker. Noiztik etortzen zera Eliza Evangeliko ontara? Ni berez Elizontara txikitan etortzen nintzen, izeba bat evangelikoa dena, baina gero orain dela 2016an edo hasi nintzen nire kabuz. Ze berez familiatik ez zarete evangelikoak? Ez, berez familia ia osoa katolikoa da. Adibidez, Eliza hontan. Bai. Zenbat partaide izan zaitezke? Igandetan bi bilera izaten dira, eta bilerako 120 bat pertsona edo. Bai, eta betetzen da Eliza. Eta betetzen da, eta askok YouTube bidez edo ere ematen da, eta askok etxetik jarraitzen dute. Jendetza bat da. Bai. Pixka bat evangelismoari buruz ez, gehiago jakin ostean, kogoa dakat ikusteko kultua nolakoa den. He podido sentir el más dulce amor, donde hay libertad y no hay condenación. Hemen jendeak bizitzen du bilera, atope. Eskuak gora, apunteak hartzen, altu hitz egiten, nabaritzen da, sentitzen dutela, pila bat. Agiz polita izan da, azkenean ez da zeozer markatua edo ez, nunbait idatzita dagoena, baizik eta momentu hortan bihotzetik ateratzen zaizuna, eta polita izan da.